gaur egun oraindik ere ez dakigula martxoaren inguruko egi guztia, ez? Oraindik ere artxiboetara ezin garelako sartu, sekretu ofizialen legea dela eta 50 urte pasa arte ezin direlako, klasifikatuta daudelako artxibo horiek, orduan. Batetik, egiaren esparruan ezin dugu martxoaren 3an gertatutako haren beste zatia jakin, ez? Dispositibo poliziala, gobernadore zibila, judikatura, eta tribunal de orden publiko, eta bar, eta bar. Bestetik, erreparazioan, ikusten dugu, ez? Bigarren mailako biktima bezala daudela jasota martxoaren 3ko biktimak, eta ez direla berdin tratatzen biktima batzuk eta edo besteak, depende zein den ze violentzia izan duten haien gain, ez?